Geuretik sortuak zertan datza. Aukeratu ziren 3 alor artistiko, literatura, zinegintza eta antzerkia. Orduan, asmoa zer zan 26 artista hauek beraien sorterritik ateratzea eta 3 asteko egonaldi artistiko bat egitea beraien sorterritik kanpoko beste herri batean. Bai. Ostantza izena du nire narrazioa. Hau da, modu literarioan kontatu nola bueltatzen den 40 urte kanpoan pasa ondoren bere herrira errefusiatu politiko zahartu bat. Ohiko borroken ikuspuntutik nolabaiteko ezintasunean aurkitzen da herria. Eta nik hori ikusi nahi nun buruz buru, ideien edo ideologien azalpena baino gehiago izan da sentimentuen edo atzekimenduen istorio bat. Alegia literaturak horretarako balio du. Literaturak ez du hobetzen mundua, baina aukera ematen digu sortzeko fikzioaren bidez beste aukera posible batzuk, balizko mundu bat. Hizkuntzaren bidez egiten da nolabaiteko atzekimenduen edo sentimenduen historia, ez ideologia bat. Eta sentimendu horiek azaltzen dira gehien batean protagonista den errefusiatu politiko hori eta berak herrian aurkitzen duen bere bilobaren artean. Nolabait, hau izango litzake kolas bat, eta kolas horretan ateatzen da Zumaia.